Egunon, espaldiko, demora asko noia mendi pasau gabe eta bai, jamoztu dut, gero erakotzeko zuet ondo nola da, porque bindukat posikina eta holan ez natu berri. Eta hori, gaur erabakiot bloga itxia, zera udalekutako azkenengo guna, eta pixkat, zuek ikusteko bai, nola espetzen dugun udalekutako azkenengo guna, eta este buruko bloga, diola antolako jaixak. Eta sorpresa bat atzo gabian etxeraldu nintzen esan persona bat nire goian. Eta zaten nik eta zin da, hau. Venga, torri. Keixo zuek! Zuek, hau da. Geratzen jatzun outfita, joli festa eta gero. Maravilloso, indutxon bian naiz. Espero eta jutia. Eta hori ez dokatela persianera zabalik eta holan, baina ikusten da nahikoa. Eta hori ordu bitxetan geratuga jokuetarako eta gero bazkaltzeko. Se bien, eruan bida kamiseta zurixa. A ver, que nos hacen. Hola, zuek! Ni naiz Andoni, eta hau da nire bigarren Marianitua. Berantzolan ikusiko dugu elkar. Ni naiz de Game Master. O sea, toda esta gente está aquí jugando a lo que yo digo. Sobre todo Sara. Eta hemendik bialtzen dugu patxo bat lurrei, bale? Ikusiko ga, izarretan. Gero dauko zu finala, Eta bain dator paella. Ezin dut, superrazako espectadore dare. Baki superbetetan nago ja, Ni be, baina ya me ape. Eta zer gertatzen gure betxun mogu. Ze ona! Gure hau eta grabatzen da bela. Bai. Miren, los platos. A ver, enfoka huen. Zuek. Enfoka hau Iñakiri. Enfoka hau Iñakiri, saioa. Iñaki, zeur dago kameru. Zierkazko. Hola zuek, ze moduz, ja aldatu naiz. Jantzi dut, prakamore batzuk eta topau. Make-upa super easy, eta holan. Eta hoi esan zuelara. Ez dakit, hau izango dan peinagoa edo, ez dakit. Ionekin ez dakit oso ondo nola horraztu, las cosas como son, baina goiaz. Kontxe goia esan zolara, Andreak Lagadozta bere @mugixa, hemen da, @mugixa Lagadozta hemen. Ez daukala SB, eta barraketan ibili biaga oin, nik uste dut. Jokoa jundia superrondo, jendeak portau da superrondo. Nahi baldin bozue bideo gehiago Andrea eta ni laizter, udata gero jungo ga toki batera super guai. Osak ere egongo dia notizia berrixak. Eta gaur moskorten biaga, literalmente, hemen dago Sara Valentziaga ikusi, zuek. Sara, hola Sara! Hola zuek! Hola zuek! Oso ondo! Momentuz oso ondo. Nekatu eta pixkat. Egon Zu elektrotxarangia. Esan elektro. Izan leike baiet. Esan elektro, baina Bai. Ez da gaizki egon. Ez da gaizki egon. Zmiot berba, hemendik aurrera. Grabauta geratu da. Hola zuek! Zema duzu dalekuak. Superrondo. Ja bukatuta hobeto. Zeitan lan geixen guzau gatzuna. Begirale taldea, oso talde hona tokau jatu zuta. HH lauen egonda eta ni HH post. Superrondo. Zadin tarteko humiak zeukazuen. 4 urte. Hiru lau, edo lau bost. 4 bost. Bale, guk bosei. Superrondo. Eta gaurko ze espektatiba. Goiz etxera, superkantauta. Ala, ni epalo. Etxera doia nian, izango gat bialtzeko bideo bat. Hemen dator Sara Meriz nahi abela gertu. Hola. Zimaz, jarduneko begiraliako berenak. Gero arte zuek. Hola zuek, secuestro eta gare. Zuek! Ai ama zuek, txampilak dauko gaur.
Un egin janak da gaitzik ez edan. Antxolati bueltan, venga. Si no te gusta. Hola zuek, egunon, ze moduz. Bueno, gaur da igandea, eta ez nago derrezaka, porque atzo ez nintzen antzolara. Zega ez nintzen antzolara negualako, koman, sin más. Egun ginen tanatu hori xora eta gero etxera torri nintzen, eta jaitxe gaten reglia atzo. Tenema super gaizki. Hori, gerrezakia, pues nila neguan, gaizki. Eta ez nintzen antzolara. Eta etxean geratu nintzen, lasai, eta hori eskerrak nago gaur, super rondo, porque indot lo asako txanago, maravilloso. Bueno, pues outfit honekin, dala, basicamente kamiseta bat, brakak eta kroksak kaltzetinekin, noia pankartak itxera, behitu zuek. Ondio nago investigatzen, nola egin, tipo, tiratzen dozunian ez apurtzeko. Baina, bueno, txika, por un día, pues no pasa nada. Así que hori, guazen.